EH Bilduren kasuan, aitortuko dut, harridura handiagoa izan dudala. Eta errespetu guztiarekin esango dut, baina harridura handiagoa izan dut. Izan ere, iruditu zait, zure hitzartzean, Iria Artea Anderea, egin dezula egoeraren diagnosi bat, aipatu dezula entzuteko prest zaudela, baina ni proposamenik ez dut entzun bai gainean. Ez erraz. Eta gainera, momentu baten esan dezu, jendea entzun egin behar da, baina entzuteaz aparte inkorporatu. Baina zeure burua zaritzerakoan, esan dezu, eskua zabalik daukagu, proposamenak entzuteko prest gaude. Eta ardura partekatu honetan, alegia gobernuak berak daukana eta gutako bakoitzak daukana herritar gisa eta oposizioak daukanaren ikuspuntutik, zein da zuen ekarpena?